Garestik Gasteizera, oiztikan botora, korrika ongi etorri, hemen zaiten lora. Beti hartzen zaitugu, guk horren gustora, jende asko zure zain, gaur be egongo da. Euskerak eskuz esku, eindagian gora. Arreze beitiaren itzauek ikasi, euskaldun jaio nintzen, euskalduna hasi. Euskera utxik amak, eustan irakatsi, euskera maite maite, sabiz neugaz beti. Euskera hil eskero, ez dut gura bizi. Zube gugaz batera, euskaldun barria, ze ardura du zein den zure jatorria. Euskarak egin daian, gerora irria, elkarrekin daiogun ongi etorria. Denok osotzen dugu euskeran herria. Otxandillo mainari isurtza izurreta, Durangerrian jarri dagigun arreta. Euskara indartzeko emaiogun buelta, ekin izkiliminai egin barriketa. Erabiliz bakarrik biziko da eta. Erabiliz bakarrik biziko da eta.